Bilboko juvenilak etorrituan Zarauztarren kontra jokatzea. Aze girua. Kanpo futbol guztia jendez beteta eta petroien gainean jendia ikusten da animatzen aze bulla. Zenak irazuzen? Eharra pasaua. Nunbait, arbitrua, Zarauztarren kontra, Zarauztarrak, ostikokata eharki eta Madrileñoa fin-fina, eta orduan, arbitruak, azkenengo momentuan empatian zeukastela, arbitruak penalti bat pitatu, Zarauztarrei. Arbitra kaxero, zen? Kaxero, eharra bronka gertatu gara. Zarauztarra galdu, eta arbitrua korrika ateabide zantzilan, eta paetan zeun zulo batetik sartu, eta ambulatu dozarriko komunetan sartuan bezala txikitu ingo ziren. Joe, alakoik ez da pasatzen gaur egun. Ez alakoik eta ez bestelakoik. Ea garai harretan jaioz. Zenbat gara, hogeita lau zazpi, zenbat gara, gu bat, askota ez aski. Prest bazara esan, esan, prest bazara esan, prest bazara esan, esan. Jalgi adi plazara, han batetan bi, jalgi adi plazera, batera, batera, mugetan preso inorez daria gera, bagare, aspaldi belarriak hauen zaidaude. Egunero nahi deu euskerakin bizi, ta aukera ederra zaiguna iritsi. Ari zaigu euskara egiten irrintzi, belarri guztiak prestaoak bizi. Zarautzera aparte, iritsi da ara, euskaraz bete zaigu, etxeko ganbara, belarri preste dota, hau bizi zara, haupa euskaraldia, eta gora euskara, haupa euskaraldia, eta gora euskara.